etorriko dira gure txoko honetara eta dagoeneko baditugu gure urrengo gonbidatuak bertan. Irune eta Itziber ditugu, Zinkuartel konpartzako kideak dira eta abiatu dugunean saioa izan dugu. Ostegunean hasi baziren inauteriak, aurreko larun batean izan zen lehenengo ekitaldia, gero eta indar gehiago duen ekitaldiaz hitz egingo dugu, kopla txikien lehiaketaz, hirugarren urtez berreskuratu egin dira, eta kopla txikien lehiaketaz, asko daki Xabier, zebera anibil izan ere, Bigarren urtez egokitu zitzaidan niri epailen artean izatea eta benetan gozamen handia izan zen urtetik urtera handitzen ari delako partaidetza eta kalitatea ere bai. Esan beharra dago gainera aurkeztu ziren konparsa guztietatik, gehienek euskara hutsez aurkeztu zituztela beren bertsoak eta hori benetan pozgarria dela. Oso politak egon ziren batzuk eta lehen saria eman genion Zinkuartel konparsari, nik uste dut ondo merezita gainera. Izan ere landu zuten gaia da gaurkotasun handikoa, oso ondo ekarria, oso ondo antzestua eta oso ondo emana egon zen. Zein izan zen gai hori? Errefuxiatuen egoera, nolabait handik gerratik iesi datozen pertsona horiek zenolako sufrikarioak pairatu behar dituzten eta nola egiten diegun mugak itxi eta alako txerrikeriak, ezta, nola egiten dizkiegun. Baina jai galdetuko diegu, zergatik aukeratu zuten eta nola antolatu zuten gai hori. Gaia pilpilean dagoelako ez Aitziber. Gu talde antimilitaristatik gato, Zinkuartel da konparsa antimilitarista. Eta refusiatuen gaia ez da bakarrik, ez da aurtengo gaia soilik, baina oso pilpilean dago bai eta esalatu beharreko kontua. Orduan, aratuztek ematen da benez bebai umoretik eta gauza serioak esateko aukera bebai, baina umoretik eta irrifarretik eta beste urte batzutan bebai heldu diogu mozal legeari adibidez edo aratuztek gure eguneroko bizitzan salatzen ditugun kontu hoiek salatzeko aukera ematen dute, baina beste kontestu batean, ez? Humoretik, satiratik, ez? Baina beti ere, Hori da, ze horrelako aldarrikapenak serioak dira, baina ezin gara egunero hain serio ibili, ezta? Eta humoretik sartzea, baina egiak esatea komeni da. Orduan, gaia hori hartuta, pasadugu bomba, ze gainera konpartsako jende gaztea sartu da urten gehiago, gure gitarra joleak taldetan jotzen da benak, eta azkenean gure artean ere beste modu batean jaia eragiteko modua ere bada. Orduan, gu oso pozik. Lehenengo saria irabazi zuten, ez, Xabier? Lehenengo saria, eta nik esango nuke alde handia atereaz bigarrenari, eta oso nabarmena izan zen. Merezitako saria? Merezitako. Aurrek urtean ni egon nintzen kopla txikien lehiaketan, eta ere sari bat irabazi zenuten. Bai, iaz bigarrena eta mozorroarena uste dut, ezta. Bai, oso, gainera oso motibagarria da. Oso du pasatzen dugu, baina gainera ja dakaguz ja bi putxera. Eta orduan baina bakin beharko dugu zigandean, kar? Ez da jatuta, dituzue bilak edo? Bai, biak bidean. Bat indaba veganoak iteko eta besteak indaba osoak. Beraz, inauteri zapatu honen osteko iganderako badakigun ora joan behar dugun. Hau da, Plaza Berrira eta indaba txapelketan Zinkuartel alboan jarri. Bai. Eta gonbidatuta zaudete, jakina. Bale, gonbitea jasotzen dugu, Gaurko eguna ere larun bat handia izaten da, sabado regular deitzen dute, eredu berriarekin datorrela, erdigunea mozorroz bete egiten da. Zein da gaurko zuek daukasun plana, irratitik pasatu ostean edo osteratxo honen ostean? Indogu brindisa, espazioaren irekierarekin danokin batera, eta gaur juerga, beste mozorroak ikusi eta gero arratsaldean desfilerako ensaiatzen jun. Eta kopla ederroiek ez dituzue gaur kantatuko? Nik uste baietz.
baina ez daukagu horrelakotan improvisatzekoak ba, ere bagara. Ha, eta ez duzu ensaiatu askorik gaurko arratzalderako? Ez, baina kopla ez dugu egingo. Ez, bestela errepikakorra geldituko litzateke, atzo bebai egin gendun barriro. Bai, egia da atzo, epaiketaren ostean Santiago Plazan irainak eta izaten dira, eta eskarnioa, eta ondoren kantatu zenuten, ez? Ondoren kantatu genuen, baina gaur beste gai bat, bueno, gaia oso antzekotsua da, gure aurten gaurkoa, zera Gernika eta Europa, 80 urteko aldean, ba, Gernikako bombardaketaren ildotik, ba, refusiatuen gaurko egoera bebai, baina horregaitik gaiarekin, zer ikusia dakanezko plila besteko tarte auki dezakegu, baina kaletatik, gero beste zeo zer dakago antolatuta. Aitziber, aratuzte giroan, inauteri giroan gabiltza laitasunetik, bromatik eta, baina gai serio bati buruz hitz egiten ari gara refusiatuena, eta benetan berriro ere probetxatu beharko genuke, naiz eta umoretik izan salatzeko zer egiten ari den persona hoiekin, ez da? Gu bizalako jendea da, eta gauzei, objetuei, merkatal gaiei pasatzen usten diegu frontera muga guztietatik, baina jende bati ez, gehien bat, pobreak direlako, ezta? Bai, ez balitz egia dalako, broma oso txar bat litzatekela pentsauko genuke, osea, guk ezin dugu gure toki horretan jarri, pentsa ezin alitzateke guretzako, baina errealitatea da, eta jo ba, jende dabil gaur egun oso egoera latzetan, ezta? Eta diferentzia gurekiko banon jaio garen, orduan, ekizuna gainera, segure herri horriken, guk geuk ere badakagu zer ikusia, humoretik baina esan behar dira gauzak. Eta ez dezaguna astu ere, aipatu zu duela 80 urte, Gernika, ba, momentu konkretu batzutan Euskal Herriko jende askok ere aldegin behar izan duela. Ba, hori da, guk gaia atera nahi gendu aurtengo egin auteritan, eta zaila egiten da beste baten azalean jastea, ez? Orduan, egia da kopletarako jantzi garela refusiatu, ez da? Baina gaurko egun baterako eta desfile baterako erabaki gendun gure azalean, oso, Euskal Herrian gertatu da nalako egoera abantzerako txu bat berreskuratu, aprobetsatu 80 urteko efemeridea, nola aurten ere Gernikan gainera egingo dira 80 urtearen inguruko errefusiatuekin lotutako kontuak, eta orduan ikuspegi, orduan sorpresa dakagu, ikusi behar duzu ez, bueno, gauza polita ekarri dugu geroko. Vale. Ez diguzue aurreratuko, gutxi gora bera zertzela da batzuk bai kontatu dizkiguzue, gaur egunetik begira jarriko zaretela, eta ziur, gero bostetan abiatzen danean, ba, bueno, talde guztien artean, horregongo da ere zinkuartel, ba, gai hori ekartzen inauterietara ere. Eskerrik asko, bai horregongo gara. Ba, Itziber eta Irune, batez ere Iruneri eskerrik asko, ba, ez du itzegin ere egin. Baina izan da, koplilaren ideologa eta traktorea. Bai. Irene, Irune, zure ideia izan da. Deon ideia, baina ni bultzatu, egin dut karra. Bai, eta idatzi, zuk idatzi izan dituen? Ez, nila hundut, idazte baina ez dut idatzi. Aha. Bai, das leona edukizan duten, Bai. Bai, Itziber eta Irune, mila esker, eta ondo pasa gaurko eguna. Eskerrik asko zuei, ondo pasa. Agur, launak.